triangeluaren puntu nabarmen bat marraztuko dugu. Zirkunzentroa. Zirkunzentroa marrazteko erdibitzaileak marraztu behar ditugu. Hortarako badakizue bi aukera daudela, edo konpasa erabili, edo eskuaira. Kaso honetan egingo dut eskuairakin. Eta horrela egiten da. Alde baten neurria hartu, 9,8 da, erdia 4,9. Hortxe. Beste alde honen neurria 9,3 ikusten dut. Erdia 4,75. Eta azkena, hirugarrena, 9,5, beraz erdia 4,75. Orduan, eskuaira hartuko dut, eta erdibitzailea marraztuko ditut, esan bezala. Jartzen da horrela, guatzezate, eta orain, zuta marraztuko dut, goruntz. Zuta bat, goruntz, berdin, honekin. Buelta emango dut, horrela jarri, beste zuta bat, puntu hortatik, eta jakiteko ondo egin dugun edo ez, hirugarrenak pasa behar du puntu hortatik. Goazen ikustea asmatu dugun edo ez. Puntu honi O deituko diogu. Zirkunzentroan orratzaren punta jarriko dugu, eta orain, 3 erpinak sartuko ditugu zirkunferentzi berdinean. Erradioa hau izango da, eta honek esan nahi du, 3tara distantzi berdina dagoela, ikusten zuen bezala. Horan, hasiko egiten. 3 erpinak gelditzen dira, zentro hontatik distantzi berdinara. Horregatik sartzen ditugu zirkunferentzi batean. Gero arte!